Goiuriko ikastolie zerra hori bielako. Bai, Gero, zuen etzien eta haiten zala eskolak eta moten ziela. Partidu ziren, urtie ez galtzeko, umiek. Eta, bueno, nik kuarto bat banekoen utzik. Nidakit, aneuen ume guztizek, 3 etxetan ero pasazien. Nediet, bat. Goizien batzu, eta razaldi beste batzu. Gogoratzen az, elkarlana, eta orduko andereño, ez dakit, zein izango zen. Matematikie, eskenere, haizen. Eta, esaztun, etorri gabaz, ordu batzuk ere zelan, eta hori be ingen du. Torritzen pozik, etxeko moduen. Bizitzako lerro zuen beti markatzen zaitu momentu batzuk markatzen zaitu, ezta? Eta hau izan argita garbi garrantzitsu dutaikue. Azte zarerako eraikitzen pizkatxo bat zure nortasune, bai lagunekin, bai irakasle andereñoekin, zelako harreman polite eta benetan zintzue, ez? Sortu gendun, bai nik eta bai uste dute nire gelakideek. Eta hori da, babesgune bat moduen. Gogoratzen dut txaleta, gogoratzen dut txaletan lurre, ohol eskue, ohol zahar bat, useine, oinoko etortzen jate burure useine hori, gogoratzen dut aulkisek, zelako ezien, danak kolore bateko bat izen ezik zara laranja, eta danok gure gendun laranja hartzie. Miresgarria da ikustie zertan bihurtu dan gaur egun Gurutzeaga ikastola bat, eta nondik hasi izan, eta zelan hasi izan, eta zelako gabezi handiekin hasi izan. Eta hori bertan maigainien ipintzien, uste dela super aberazgarri zedan dutzako.